Bihar ahots eder bat gurean eta gaur ahots asko balearen bidea. Orioko Zarago eta Herri Eskolak balearen ibilbidea sortu du. Herrian zehar 8 geldialditan herriaren historia kontatzen dute 13 hizkuntzatan. Gaur protagonistak izango ditugu gurekin. Amaia Agirre, arratsaldeon ongi etorri. Baita zuere. Amaia, askotan ez ote garen jabetzen gure eskoletan, gure herriko ikastetxetan zenbat hizkuntza, zenbat kultura ari diren egunero elkar bizitzen, ezta? Nik ikasturtea justu horrekin hasten dut, bat familia ereduekin eta hizkuntza aniztasunakin olaxe gero hankarik esartzeko. Guk ere hori xeatu nahiz hor kanpoan, asteasun bertan 1500 biztanleko herri batean 24 nazionalitatea dauzkagu. Ara. Pentsa. Bai, kontuan hartu beharreko datua da, eta realitate bat. Eta hortik abiatuko gara, lan asko dagoelako horrela egiteko, eta goazen gaurko lehenbiziko gonbidatuarekin Orioko herriaz gehiago jakiteko, eta bertako Zarago eta Herri Eskolako ikasleen jatorria aniztasuna aldarrikatzeko sortu da Balearen Bidea proiektua. Eta gurekin da eskolako zuzendaria. Ainhoa Zumeta Mendizabal. Arratsaldeon, Ainhoa. Eskerrik asko. Ainhoa, horixe izan da zuen helburua, ezta? Zuen ikastetxeko Zarago eta Eskolako kultur anistasun hori, hizkuntza anistasun hori, aberastasun hori ezagutzera ematea eta zuek ezagutzea ere bai, eta hortik sortu da Balearen Bidea proiektua, nola, nondik nora jarri zenuten lehenbiziko harria? Bueno, urte batzuk atzea jun berdeu, gaur egun zentzua emateko, ondala 13-14 bat urte Orion talde batek Orioko kurrikuluna sortuzun, eta hor pixka esan 2 urtetik hasi eta 16 bitarteko umiak ze jakin beharko luketen Orioz hausnartzeko garaia izan zen. Hori ikastetxek parte hartu genuen, da pixkat hortik dator proiektu hau. Urtez urte junge garatzen hori dana, oan dela 2 urte balian jolasa sortu genuen, eta balian jolas horrek pixkat herrira beirako lanketa bazan, nahi bazu erakutsiko. Bai, ekarri dut, oka jolas bat da azkenean, oinarri, bai, baino hartu genuen oka jolas hontan balia ardatz, eta astezan, guain bezala, Hortzaika auzuan eta herri joan bueltan, herriko, Hondartzako barra gainalatuko zen. Orduan, garai hartan ingenuen liburuxka bat, eta herriko pertsona ezagun, eta lekuak zehatu genitun, deskribatu genitun ikasleekin, Orioko kurrikulunan oinarri beti izan dalako ikasleak herriai buruz ikastia, baino hartu duen hori berriro herriai ematia, ez? Eta orduan, jolas hau hori izan pixkat herriai ematia, jolas bat herriataz ikasteko. Hori bandala 2 urte egin genuen, eta aurtengo proposamena izan zen, oinarri hau hartuta, bide bat sortzea herria ezagutzeko. Oriotarrai bai, eta Orioa zetozen, kanpotar guztiri ere, Orioi buruz zerbait ikasteko aukera emateko. Eta nolakoa da bide hori edo zer jarraitzen du? Orio historikoki izan da Oria herriuai beira egondan herri bat, naiz eta azken urteetan hori pixka galdu deun, eta pixkat hori nahi genuen berriro, herriuai beira jarri, eta Hortzaika auzotik hasten da bidea, eta bukatzen du herriko barran. Irudiak ere baditugu, ikusi egingo ditugu, hauxe da Balearen Bidea. Ongi etorri Oriora. Zarago eta Herri Eskolako ikasleok gure herria erakutsi nahi dizuegu Balearen Bidearen bidez. Hemen elkarrekin hasiko dugun ibilbidean herriko txoko esanguratsuak ezagutuko dituzu. Horretarako, herrian zehar 8 geldialdi prestatu dizkizugu. Bakoitzean, gure herria gehiago ezagutzeko aukera izanez. Hauetan QR bat edo aurkituko duzue, 12 hizkuntza ezberdinetan informazio testuak aurkituz. Baita ere, gure ahotsak erabiliz informazio bera entzuteko aukera izango duzu. Especial Musikaz lagundutan noski. Bidean ez galtzeko lurrean Balearen itxurako marka uruinak aurkituko dituzu. Nola dagoen, azken finean denen artean, baina aurren ahotsa jarrita, aurrek egina eta herriarentzat kasu hontan. Bai, eskola komunitatean nahi genuen lanketa, ikasleak ardatz izan da noski, baina familiak oraingoan busti nahi genituen proiektuan bai ala bai. Daukagun aniztasun hori aprobetxatu nahi genuen, eta hizkuntza horiek nolabait bigarren aukera bat eman nahi genuen, hizkuntza horiek aprobetxatu nahi genitun, ez? Askotan aniztasuna janarira bakarrik lotzen deulako eta hortik haratago jo nahi genuen.
Eta orduan, eskolan genituen familien gana gerturatu ginen, ia preste hongo zian proposamen hau aurrera eramateko, eta gure harridurako danak baietza eman ziguten, eta panelak euskeraz daude, euskera utxian, baina QR baten bitartez beste hizkuntza guztitara gerturatu daitezke. Eta panel bakoitzak zerbait desberdina kontatzen du herriari buruz, ezta? Bai, pixkatin deuna da, balian harrapaketa hua, 1900 bateko balian harrapaketa hua aitzaki hartuta, pixka bat herria ezagutzeko aukera eman. Orduan, balia nola harrapatu ote zuten, pixka bat bide guztia lotzen du, kontu horrek, baina gero txoko bakoitzeko informazioa ematen du gune bakoitzak. Eta Orioko herriko pertsona garrantzitsuak edo izandakoak ere aukeratu behar izan dituzue, batzuk aukeratu dituzue, tartean Maria Maestra, izeneko bat, nor zen? Maria Maestra zan, Orion Franco garaian ere ontzan aurreskola bateko irakaslea, Goiko kalen Piluku plazan zeukan orduko aurreskola, eta gaur egun, bustua eta dana du plaza horrek bere izenian, baina hori ekarri nahi genuen, figura hori bere garaian egintzun lanketa guzti horren inguruan, ez? Orioko kurrikulumian bazetorren Mari Maestrak bere umiai beti bertso bat kantatze ziren, eta bertso hori jasota da Orioko kurrikulumian. Orduan urtero juten geha eskolan lanketa hori ondoren aurrezkuntzan area kantatzea, baina plaza hontan berriro ere ekarri nahi genuen Mari Maestra, Maria Kamino gogora eta danak ezagutu ezatela. Asteazu aldean ere ibili zineten, ezta? Muskerraren bidea nola zen ikusten zuek zuen egiteko? Bai, proposamena ekarrizun guraso batek ekarrizun hau proposamen hau, eta pixka bat behira egon ginean, ze aukera genituen hau egiteko, eta Astiazuko proposamena ikusi genuen, da orduan inzitu joan ginean ikustea. Ingenuen Astiazuko proposamena, eta hori izan da gure oinarria gero gukiteko hau guria, bai. Astiazuko inspirazioa handia izan da guretzako, bai. Bueno, miangoa naiz, gaur egun, eta neska mutilek, ikasleek, gurasoekin etxean askotan euren jatorrizko hizkuntzan arituko dira, beste batzuk segurasko ez, hor garrantzia eman nahi izan diozue bertako hizkuntzari beraiek maitatuak sentitu dira? Bai, eta batzuk berreskurature, edo hizkuntza irakurtzen gero, datorren ikasle batek pixkat hori ez, kontatu digu bidean gentu zela ez, hitz egin familian iten du bere portugesa kasu hontan, baina idaztia eta irakurtzia beak ez du gehiegi egin, eta honen aitzakiakin bakarri du berriro, pixka berreskuratu du ez. Bai, maitasuna guretzako, hori, etxetikan ekarri behar da, familia ere esaten dio askotan, beraien ama hizkuntza ustegue, hemengo hizkuntzak ikasteko, baina oso garrantzitsua dela bakoitza beria ikastia. Gero, hor daulako oinarriak handiena familian, da hortikan gero beste hizkuntzak ikasteko aberastasuna dakatelako, ez? Hau ere pixkat horri aitortza bat bada. Sustraietara bidaia bat ere izan da, ez eraz? Bai, guk asko lantzen dugu pertenentzi zentramentua edo sustraiak errotzia, bai? Eta errotuak izateko norbeak bere dan hori ere onartua izan behar dut, honeke badaka hori dana. Irisgarritasuna ere kontuan izan duzu ez da, balearen bidea egiterako orduan? Bai, bide guztian ziar gurpildun aulkian indaiteke. Bidean panelaz gain lurrian marka batzuk jarri ditugu, balian markatxo bat indeu eta gezi batzuk daude. Eta momentu jakin batzutan, igogailuak badaude herrian, Goiko kale jotzeko adibidez igogailuak erabili daitezke, eta hor gurpildun aulkian marka jarritugu nundik anoa jun ikusteko. Edo eskailera baldin mazeduenera, bigarren bide bat aukeran eman zaie. Eta gero, itxu daun pertsonak entzun dezake, gorra danak ere irakurri dezake, naiz eta panelak euskara hutxian dauden, QR-an sartzen baldin mazea, entzun da irakurri ditzakezu hizkuntza guztitan, euskara barne. Horda, aukera guzti horiek emate ditu. Ainhoa, beste lagun bat jarriko izugu ondoan, honi buruz hizketan jarraitzeko eta lagundu diezagun, balearen bidea gorpuzten aritu delako, eta berak esango digu ikasle eta gurasoek zenbat lan egin duten. Gurekin da Zaragoza eskolako berrikuntza arduraduna, Ritxi Uzkodun Eizmendi. Baratzeko pikuak hiru txorten ditu. Lan handia egin dizuela argi dago, eta pixkatxoa gehiago sakonduko dugu. Esate baterako, geraldi bakoitzean paneletako testuak nola aukeratu dituzu, Oinarri hartuta mai jolasa, egokitzapen batzuk egin dituen eta testuak sortu genituen. Bai, aria beti da balearen historia, harrapaketaren historia, baina
erreferentzia gehiagi ez genitu nahi sartu. Eta pertsonaiak kendun genitu, hor gehiago azaltzen dira. Eta honek, historioa izan zezala bai, eta aldan koherentena. Eta hortan ibile ginean, lehenbizi gehientek karratu gendun, eta gero pixkat kultur teknikaria eta euskara teknikariakin, eta turismo teknikariakin harinen aholkupean. Hor jonginean, balearen bideai pertinentia zian pertsona mantendu eta bestek izan beste. Eta hola, maritxo bat osatu, herriko izaera eta historia aipatuz. Eta pertsonaiak aukeratzeko ere erabakiak hartu behar dira, ezta? Benito Lertxundi aukeratu duzue, baina aukera gehiago ere baziren. Bai, hor jolasean pertsonaia pila daude, ez? Oteizatik hasi eta Maialen Sarasuaraino, ez? Baina nik usten zan, ez zala hainbeste, ezin zala hainbeste. Jakina Benito Lertxundi bai eta Maria Maestra, eta holaxe, eta gehiago historian sakondu, Ternuako arrantzare sartu gendun, horra aipatzez dana, oso pertinentia zelako, batez ere Goiko Kalenda Piliku plaza inguru hortan, naiz talareun urteko aldia deon, nasi garmendekotik gaitzeten 20 mendera. Eta baino bai, dana lotura bat zekan horreganak, eta hori bai, horko Goiko Kalen ikustean naoak ere aipatze ditugu, armarrietan dauden naoak, eta orduan pixka bat bai bideratu gendun balearen, arrantzaren historira edo arilea, bai. Eta itzulpenak nola egin dituzu, Hasiera batean 6-7 bat hizkuntzatara pentsatzen omen zenuten egitea, baina gehitu egin dira. Bai, hori izan da, hasieran 6-7 bat jotzen genitun, nagusienak, katalana eta huk eskura, ikasleak ezautzen ditugu eta eskura genezkanak, ezta. Baina gero kontatu ginean, gurasoak ere, batez ere Ainoan ezagutzatik, eta haure presto mendao, eta nahiz eta seme-alabak igual belarriz bai, baino alfabetatuak ez dauden hizkuntza hortan, hemen jaio dialako, prest zeudela laguntzeko eta hotxa jartzeko, eta hola, eranztegun geha, errumaniarra, ukraniarra, bai, azken momentuko ez izango, baina bai. Azken momentuan ukraniarra falta zitzaigun da, esan genuen, venga, inin behar dugu. Familian agerturatu ginen da, segituan baietzen mantziguen da. Eta ez dakizu ez empeño, orkusteia irudiak, grabaketanak, ze empeño, ze prestutasun, ze zorroztasun itzulpenetan, ez hau ez da hola esaten, hau hola esaten da, eta guretzako arrotza ez egun hizkuntzatutan, boiek, soseri hartu dutela lana, eta ustez, katxekin jungo zianoski, baina hortxe egon dira, eta... Adibide bat hartuko dugu, eta adibide bat entzunta ikusiko dugu, kasu honetan Monika ikasle bat errusieraz irakurtza. Один старый запись из Канады, написанный жителями Орио. Сегодня площадь Пелику – это место, где собираются женщины нашего поселка. Здание... Entzun dugun bezala, balearen bidea errusieraz ere entzun daiteke. Testu hau bera zehazki nola izan zen, nola itzuli zenuten? Haude, bizkat gure balea bitatik jodeu, eta askotan guraz, azkenen 3 horri zian, 6 horri alde itzulpenak sortzik testu asko zan. Ezin genuen hoen gurasoei o itzularazi, lanketa, lan handia da, ez? Orduan, jo genuen gure lagun eta izeba osaba, eta kasu honetan irakasle hori baten gana, Apalander eta Sofia, mesedezke itzuliko liuketen, errusierara. Gero, pasagenien Monika eta Monikaren amari, izebari, eta haiek egokitu dute, beren gero hobeto, ahos hobeto adirazteko, baina, kasu honetan nola izan da itzulpenaren historia, baina, danetik daude batzuk, inkluso itzulpen automatikoa edo neuronala erabili deu, batzuk bipel, eta beste batzukin eliakin, segun ze hizkuntza, batzuk zuzenketa asko berri izan ditue, beste batzuk esan beste, baina batez ere zana, batzuk hasierako lanak kentzeko, kentzeko, eta gaur eguniko hizkuntza hunditan mintzanik ondo dituzte, eta beste batzutan komeri gehiago izan dugu eta laguntza gehiago berri izan dugu, golofak eta orduak eta beste, baina, hortxe egun geha. Urduaken amak irakurtzezun, semiak euskera eta urdua ahoz esatezun bai ama ondo aizea, orduan orkatea ondo ja, bai. Edo grabazioetan, ez? Behin grabatuta gero, musika sartu ber, eta, ez da irakurtzen ez dakigu, zenbait alfabeto. Orduan ikaslea torriarazi, eta, zati hau ondo enkajatzen aldu beste zati honekin, eta, tokirrekin da, entzut ondo, eta, orduan danen laguntza behar izan dugu, bai itzulpenak egiteko, eta gero grabazioak egiteko, eta grabazioa txukuntzeko, eta
eta... Beste adibide bat entzungo dugu, kasu honetan, laugarren panela da Piliku plazakoa, ea ba. Goiko kale honetan bertan jaio zen Benito Lertxunde Ezoain abeslaria. Haurtzaindegiaren ondoko etxean. Lehen esan bezala, berak egin zituen ezagun Euskal Herrian balearen bertsoak. Jatorrizko 21 bertsoetatik 9 aukeratu zituen, eta musikak doktore asko jantzi. Beraz, Bueno, kaso honetan, xetasunak ere ematen dituzu, ez da, Pilikuen parantzatik oso gertu, hor bizirelako Benito Lertxundi beste, ez da, Retxi? Eta jaio de horrintzan, hortxe jaio zen, hortxe Piliku plazan, osake, bai. Bueno, ze Benito hori sortzaio, ez, aliaren bertsuen sona eta ze gutxillo, ez da. Kasu honetan, LH 5 eta 6koa dira, euskeraz da gazteleraz LH-ko ikasle jarri dute ahotsa, eta beste hizkuntza gehienetan edo DBH-ko ikasliak edo gurasoak. Gehien bat ikasliak, bai, rusieraz, portugesez, katalanez, olofez, eta beste batzu berriz, ukrainieraz, Bai, amak, errumaniaraz bai, eta ez dakit, frantsesez ere, ama batek. Eta hau dena egiten zenbat denbora pasa duzue? Bai, hau proposamen etorri izan ekainean maiatzean eta irailean hasi ginen. Irailean hasi ginen. Bai, bueno, a ber, geldialdiekin da, batez ere testukin, lehenbiziko udazken, lehenbiziko testuak eta hori lan txukunena prestatzen. Eta gero hori abenduako edo, ez azarorako edo ja bukatu antxen, abenduan ja itzulpenak eskatu, urtarrilean, otsailean itzulpenak txukundu eta, pixkanaka jasotzen jun, eta grabaketak martxoan, hola, eta promoztua beste guztia apirilean, da, niko justu. Aurdunaldi bat. Hoixe. Baiatzak amala honen egin un orkestu, eta, batzutan zerea, Justu, baina eritxe ginen. Eta gainera, hor irudiren bat edo ikusi dugu eta entzun ere egin dugu, baina musika ere ipini diozu, Bai, hori ere azken momentuko gauza bat izan da, baina harri-harria ze presta ondan jendia. Batez ere, nahi genuen sartu musika fondotik, baina jaro, ahotsan gainetik, eta nahi genuen baliaren bertxok instrumentalak edo, baina ez ginetuen topatzen. Eta musikari bikaina eskau eskolan, da musika eskolan baitare, eta jo genuen bi ikasleen gana, eta ama eta izeba ere, biolina eta biola jotze dute, orduan sokalaukote bat 10 minututan. Baiz komantzantzen duten, partitutak atera, eta aurrengo azten grabatu genuen, eta bi aztetan presioan. Bai, hola. Musikarien lana ere ikusita gozatu egingo dugu. Hementxe. Proiektu honek besteak beste zueire lagunduko zizuen jabetzen zenbat hizkuntza dauden kasu honetan herrian, ez da? Zuetxi? Bai, eta zenbat hizkuntza duten familia bakoitzean baitare. Bakizu irakasle izan da, zenek, batez ere azken urtetan etorri badia, euskaraz ikasi dutelako eta beste ez. Hemen jaio bai madia, jatorrizko hizkuntza zein dan ezagutu dezakezu, ez? Nik batzuk genituen ezautzen, baina Eta bai, harrigarria da, eta inkluso familia bakoitzen ez maruna 6 hizkuntza hitzetian, ez da? Uste du Senegaldar guztik olofa hitzetegula, baina batzuk hitzetu olofa eta zererra, eta beste olofa eta mandinga, edo giola, edo pakistaniarrak gordua eta punjabiera. Eta alare gure eskolan 17 daude, eta 13 uste baino gehiago inditugu, baina 17 hizkuntza, jatorrizko hizkuntza daude gure eskolan, eta hori joan edo beste ozein herritan, hori gora. Amaia esan du, azteazun 24... Bai, pentsa, 1500 biztanleekin. Eta ez dugu elkarren berri, etxein zaitzaila bale makazu igual, oirakazlea zea enteatzea, baina beste zenbait esparrutan etzea, enteatzen ze... Ni harritzen hau, askotan, irakaskuntzan abilelako ni ere, eta askotan jatorriaren berri galdetzen didanean, ikaskidek bai, badakite nongoa den, edo beraien arbasoak, edo aurreko belaunaldian nongoa den ez da, baina gero, inoiz ez dituzte entzun euren hizkuntzan, ez? Askotan manik, filologoa ere bana ez, orduan badukat hizkuntzarekiko, ez, ez dakit, grin hori ez, eta orduan esaten, eta nola esaten da, eta harrituta gehatzen dira beraien ikaskideak, ez, askotan esaten dut, ze empatia gutxi, ze taktu gutxi edo, ez dakit?
Eta, igual, badago, anekdota polit bat gertatu zaiguna, lehenko justu balean, egunen aurreko igandian, eskolako komunitatik intzun estrenaldi bat ezela, ezta? Orduan, bafleak hartu, eta zeginen hortzeikatean, da barra moduturraino, geldialdik inez, holatxek, umek eta gurasuak. Eta geldialdi bakoitzean hizkuntza bat aukeratzen genuen. Zer nahi zu eta, inglesa, inglesez. Eta horrena berriz, errutxieraz, edo dana dela. Eta hola plaza iritsi ginen, herriko plaza, eta, zein gaude, eta, zuk izango zuzeatika, baina, Wolofa, azken. Baina, justu Mamadu jarri du ahotsa, baina ez zeon Mamadu, eta, antxe jarri ginen entzuten, baina, ze sonoria edu, da bestez. Eta alako baten, handator, aldapan bera, Musa, herriko senegaldar bat, hola, kinuka, zer da hemen? Herriko plazan bere hizkuntza entzutia, danakigu senegaldarra dela, Wolofa ezaguna da, hola, Musa, baina berak bere beste herri baten, guk Alaska junda, Alaskako herri txiki baten euskera entzutia zela herriko plazan. Hola, eta, jarrimatu ginen, da, zemo zaida, eta ulertzea alda, baina ez da. Gero esatu zuen, ez da estresau, pokito, baina, ez da, berari eragin zion, eta seguraski bihotza aukituko ziola, beri izkuntza. Bada teoria, herriko plazan entzutea, ez da? Jakitia, dala, ez da ginen gua, Pakistanekua, ez dira entzutia urduz edo itzeiten, Nik uste, lehen esan desunakin, urte asko damakizkigula, kanpotik datozen hauek nola euskaldun du, euskerara in, guri falta zaigula hoain, dakauna beraztasun guzti hau nola honi atekin atera, ez? Nola ingu beraiekin ere pixkat. Horre, oandikan guriren ikustet bakaula buelta batzuk emateko. Zaragoeta Herri Eskolako irakasleak aritu zarete, gurasoak ere bai eta ikasleak ere bai. Ikaslei izango diegu orain etortzeko, bereek ere Balearen Bidea proiektu honetan protagonistak izan direlako. Gurekin dira Bidarte Iglesias, Irati Sarasqueta eta Mamadu Diouf. Ongi etorri, Irukote. Pasa. Arratsaldeon, Bidarte, zenbat urte dituzuzuk? 10. 10, Irati? 13. 13, eta zuk? 16, Mamadu. Zer moduzko proiektua izan da hau zuentzat, Bidarte? Gustatu zaizu zuen proiektua? Bai, ze nire aitak bereziki parte hartu du, eta orduan faltzen da elkarrekin gaudenen horretaz hitzen itegen duen, da, asko gustatu zait. Zuei ere bai, Iratizuk zer diozu? Ze ni portugesez itzuliet, eta nire Brasileko familiak hitz egiten nun, baina gero etxen ez nun oso ondo, ez nun hitz egiten, baina proiektua lagunduit pixkat Brasilera pixkat hobetzen eta hola. Eta zuretzat, Mamadu, Wolofera entzutea, herriko plazan, hori gauza ederra da? Bai, nire uste oso garantzitsua da beste laguntzia, beste hizkuntzetan hori buruz gauzak esatea, ez da? Hori buruz, bai. Kasu honetan? Ni kasu honetan Wolofez izuleit. Zoragarri. Bakoitza lan batetan, aritu zarete, ez da? Bidarte zurekin hasiko gara agian. Zuk zertan lagundu duzu? Nik egia esan, hasieran jonitzen astea zua inoak esan duen bezala, eta hor zeon muskerraren bidea, eta zala ibilbide bat bezala, eta hor guk hori eredu hartu gendun, gero hori joniteko, turistak eta etortze zianen, da hori. Eta gero bai lagunduet, zeak margotzen, espraiakin da urratxak, balian koloriak urdinakin, eta hori, bai. Bidarte, eskerrak asteasuna aina aldapa ez da honori joan ez da? Bai ez, batuko zinen horrekin. Bueno, pilikura jotzeko aldapa pixkatiko behar da, Baina, margotzen ibili zinetela esan duzue hor Balearen Bide horretan arrastoak edo bidea egiten, bideo bat badukagu ikus dezagun Balearen Bidea nola margotu zuten herriko ikasleek. Nik ezia nahi dut. Zoragarri. Oso ongi. Bidarte, denak xuxen gelditu dira? Ez. Eta nahi bai gehiena gustatu zitzaitena da, umekin da induela, eta orduan danok hartu deula parte,
eta ba hori. Bai. Danok hartu duzu parte, kasu honetan margotzen ikusi zaituztegu. Irati, zuk esan duzuzuk portugesera edo itzuli zenuela. Nola egin zenuten itzulpen hori? Zuk parte hartu zenuen, zure gurasoekin batera, nola izan zen lan hori? Pixkan nasketa bat, nire gelakide batek, oain etorria oain dela urte bat, Dabi, eta bera Brasilekoa da. Eta orduan guri esan ziguten proiektu hau parte hartzeko. Eta orduan berakin kontsulta, ingenu nola horri baten esan behar genuna. Eta orduan bera egunero hitz egiteu portugesa, baina ni asko entzun dut nire familiagatikan eta hitz egiten, baina gehiena ulertu egiten. Baina gero irakurri eta idatzi Eta orduan gero bai nire aitakin, bera bai Brasilekoa da, eta orduan berakin bai entrenatuet eta nola esan, eta urrengo egunen Dabikin elkartu nintzen, eta berakin bai ulertze ez nitu nitzak esaten izkion, eta gero bai nola pronuntziatu, azkenen bai hori oso garrantzitsua da. Eta gero grabatzea, berak esatezun erdila, lau toki, eta ni beste lauak, eta uste ondo gehatu ala. Entzungo zaitugu pixka bat? Begira, nola grabatu duen Iratik, entzun dezagun. Es verdad que así como agua do estuario e agua salgada do mar se unen, a morte e a vida também coexisten neste lugar. Non apenas a morte da baleia, mas também a memoria de todos os marinheiros que morreron na costa. Hortxe entzun zaitugu, zu portugesez. Eta zure kasuan, Mamadu, zuk Woloferaz grabatu duzu audio bat, ezta? Bai. Hasiera oso zailagoan, porque Senegalen berez Wolofa bakarrikan itxein dite dugu, ez da idazten. Eskolan bakarrikan frantsesa erabiltze dugu idazteko eta dena. Eta gero lagun baten osaba eskau genin laguntza. Eta hor biok indeu itxuli. Eta gero ni eskolan audioak grabau. Eta oso ondo iritzi ez. Mamadu, zenbat demora daramazu hemen Euskal Herrian? 3 urte. 3 urte. 3 urte. Eta pentsa, euskeraz, nola ditu? Euskeraz eta ika ere bai, ez? Esan dugu, Berrezaren ere bai batzutan. Berrezaren ere bai. Gustora biziaiz, Orion orduan, Mamadu? Oso ongi, oso ongi. Mamadu, zure hautsa ere entzun egingo dugu, bai? Ea nola grabatu duzu, ea. Munto, tolin jatadiegi, nyaukatu dek, binyunekon, di ñaaw ak malu napkaay nañu daan parewe ñap ngi amona jëriñ ci bu liggéey ngi gën sori seen càmmoon jigéen gis bërëb jën yi fi mu nekk ni zer moduz gelditu da, Mamadu, ongi? Ondo. Bai, ondo. Eta zure gurasoek entzuten dutenean, zure ahotsa? Momentuz ez dira entzun. Ez? Ez, momentuz ez dira entzun, baina gero entzungo. Oso ongi. Entzuten dutenean gustatuko zaie, noski? Bai. Bidarte, zuri zer iruditzen zaizu kanpotik etorritako hizkuntza guzti hauek entzutea hori buruz, kasu hontan zuen herriari buruzko istorioa kontatzen? Nere ustez turistak eta etortzianak ilusio handia ingoiez behaien hizkuntza jarriko eta esango bira, gure hizkuntzetan ebai badao eta nahi bai ilusio handia ingo ziten adibidez, Portugalea juten naizenen, portugesez, euskera zentzutia Portugalen, olako ibilbide bat eta hobeto ezautzeko Portugal. Kontatu diguzu ez 8 geraldi daudela ibilbide honetan. Irati, zein da zure gustokoena 8 horietatik? 8. puntua azkenengoa, hori joko barra. Eta hori asko gustatzen zaiz, oain dela gutxi jakin dut, hor daula panel bat, eta hor daude bertan hildako arrantzalek lista, eta hor daude izenak, eta gero ze urtetan hori hilzean. Eta hor bain dela denbora asko, ezeon erraz itxasoa juteko, eta hor duen hor korrente eta asko sortzezan, eta hor
ondoratu itezean, eta orain dela gutxi jakin detoi, eta oso polita iruditzen zaize haien honorez. Oso ongi. Eta Mamadu, zuk bat aukeratu beharko bazenu? Lehenengoa Hortzaika. Zergatik? Etxekit. Oso polita da, azkenen hori guztia da polita. Eta etxekitzeoa. Esan digute, batzutan joaten zarela bertara zu, ezta? Noa? Batzutan joaten zarela, inguru horretara. Bai, batzutan, baina oso gutxitan. Oso gutxitan. Ainhoa, polita litzateke beste herri batek ere ari honi tira egitea, ideia honi tira egitea eta proiektu berriak sortzea, adibidez? Bai, hau danako lehen esan dizuet, Orrioko kurrikulunan kokatzen dela, baina Orrioko kurrikuluna azkenean euskal kurrikulunan urrengo pausua zan, herri-zerriko lanketa bat itia. Orduan, guk hau indeu, baina gonbidatzen ditugu herri guztiako lako zerbait itea, ez? Ikasliak behaien bizidian herri hortaz ikasteko, eta datozen nahi, behaien herriai buruz erakusteko aukera polita dalako. Amaia Agirre, zerekin bukatuko dugu? Orrioko balian bertso sorta kantatzeko gu, amatit. Bai, kantatu lasai, Buetan uste lehenengotakoa hori eta Pasaiako ikasen ditula. Ea muskerra eta balea nola lotzen dituz. Bai, arrastaka. Balearen bidea, eskola baten balea bidea edo balia bidea herriratzeko baliagarri izan den proiektua iruditu zait. Balea bezain ahalegin handia eskatu duena, herriratu eta harritu biak bat. Zenbat nazionalitate hori ere. Hori on eta aberats iritzi diote, iritsi diren lekuraino iristeko egindako aleginari erreparatuta. Transmisioa da gure herriaren misioa eta Orrioko herriko barraren aurrean jarri dira hauek ere. 223 urte pasa dira balearen arrantzatik eta Zaragoetakoek ere halaxe egin dute. 1, 2 eta 3 eta egin. Maria Kaminok zabaldu die bidea eta Benito Lertxundik jarri itsasoari begira. Ikasleak, irakasle eta bide erakusle, irisgarritasun eta aniztasun guztiak kontuan hartuta auzolanean. Duela 12 hamarkada balearen arrantzan aritu ziren arrantzale haien pare, iratik esan bezala. Ginen hartatik garen ontara olatu zaharrak, lertu eta berriak ondarreratu dira, bakoitzak bere ondar eta ohar alea jarriz. Bitsa ur gainean nola beste lur batzuetako hitza ere baleko eta kaleko eginez, balearen gorantzan. Hortxe. Maia, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maia, Eskerrik asko. Eta zuei ere bai, mila esker benetan etortzeagatik. Gu ere joango gara, Xabi, zuk etxe ondoan duzuta, ez daukazu aitzakiarik, ez daukazu aitzakiarik, ez. Gainera bakizu hasi hizkuntza batean, eta gero beste erantzun, eta bestean, eta... Gutxienez 13 baditugu. Gutxienez 13. Eta gehituko dira, seguru. Hori da, eskerrik asko. Oskote bisitagatik eta egindako lan guztiagatik zorionak. Mila esker. Ondo segi, guazen Maialen!